Bosgarren egunakin aztekea, kursalea noa, 8:30 Isabel Coixeten pelikula berria. Isabel Coixet, pereza handia emateiten zuzendaria da, baina bueno, a ver zemoz. Eta hain misio garrantzitsu badakeu, gero arratzaldean Matt Mikkelsenen pelikulako, Buster Dance pelikulako entrada bat lortu nahi dut. 8:00 jartzitu egunero, egun bertako sesioen entrada batzuk. Orduan, ea posible dan lortzea akreditazioekin, beste duzte, eta bestela 8 euro paga baldin maile, pagaitie. Ya viste cómo estaba todo. Esto no es una casa rural con encanto y gilipolleces de estas que ya te lo dije, ¿te acuerdas? ¿Por qué aquí? ¿Por qué no? Un amor, dexente ondo, eta oin aber jutegean bera, kursal aspira, eta ez dakit Isabel Coixete ongoan bertan, edo zein ongoan, baina ustez prentxaurrekoa dakebela, beraz goza. Eta ez dizuet esan, ja atea dara zein izangoan aurtengo film sorpresa. Nik uste nun Wonka izango zara, zean kartele bat jarrita dago, baino ez. David Fincherren pelikula berria, The Killer, ez dakit ze ilusio egin diten, osea, enun bat espero. Osea, astutan neon pelikula honekin, eta, wow, nekauta, ja notatzen, nabaritzen jutei bostegunek, nekauta, baino The Killer, Azkeneko egunin da, hori bai, baino ordu bat herritan, orduan goizez lo ingot, eta ja martxa honakin etorriko naiz. Berandu hasi da prentxaurrekoa eta ez dut egiten denbora ez erraiteko, así que hain korrikaren jue kursalea berriz. Profesor de filosofía. Es un lujo, una eminencia. Desde que toma clases con usted, mi mamá está mucho más despierta. Si me hubieran conocido hace 30 años atrás, dirían, ahí va Marcelo, el estudiante de filosofía, el de pelo largo. Me conocen ahora y dicen, ahí va Marcelo, el profesor de filosofía, el pelado. Vale, gerra batzen dago. Hor daude montaute ja atzo komentan izkizuen gauzak, hor jartze de fotokola. Lehen ez dizuet esan, lortu dutela, entrada bat Matt Mikkelsenen pelikulako. 8:00 sartu naiz, hor hemen kursala azpian entradak hartzeko daon leku batea, eta bertan atea izkibe. Eta hiber bat, esan diot. Bale, honekin balio du? Eta bai, behitu gizut. Ez que Perlak sekzioako arratsaldez Victoria Eugenian, ez da, ez du balio prentsakuntzat. Eta nire, bueno, pagalaiket, bai, bale. Eta, bueno, komenta dizue leheno pixkat, zer iruditu izaten un amor. Gustazat, bai? Neska bat, herri txiki batea jutea bizitzea, bertan etxe bat alokatzeu. Eta, bueno, etxe hortako gizona, alokatzeion gizon hori, bueno, desastre bat da, baina ez sentido honin, sentido txarrin. Bueno, konturatzea, herri txikile izen da, danak enteratzea dira, danak konturatzea dira, ze pasatzen nahi dan, eta elkarren hartin hitzeite bela, orduan zozeite bazu, hortik, pare bat minutu daia, dana dakide. Hau da, pelikulien posterra. Laia Costa eta Jobbik Eutskerian. Eta gero aparte baita, Hugo Silva. Hugo Silva ez dakit ze pasatzeko, baina beti personaje iguala iteula irutzitat. Gaina azkeneko 10 urtien look igualakin dabil, Bizerra, Elie, Juan izeneko herri baten pasatzea hau, Juan herri bada, eta bertako filosofia irakasle bati buruz dihue. Eta bueno, horri gertatzea eskon, hainbat gauza. Bituzte, olatu dauden horret. Jumerko dugu horrea, ez? Bale, hori, pelikula hori guztazatela. Gaurko pelikula momentu zondo, 7 bat jarriko nion bakoitzei. Atxe, galdetzei hor txiste bat kontatzeko. Bueno,
zer dago, zer txaso dago. Aber, bustitzen naizen, Aber, bustitzen naizen, eta oin pelikula bustita jonbareten. Bigarren piso. Bueno, uste nu okerra ikusiko zela, baina ez da engazik ikusten, hemendik. Hankantza leku gutxi, hoi bai. Con todos ustedes, it's a great honor to introduce filmmaker Nikolai Arcel and actor Max Mikkelsen. We're going to watch it with you. I have watched it once. You've watched it 200 times. So I'm going to be nervous again and sit in the back and cross my fingers that you like it. We're in San Sebastian, and I've been here 20 years ago, and I'm so delighted. We're all very delighted that you invited us this time. It's the most beautiful festival, so we're so proud we enjoy it. Ludvig Kaling, velkommen til Halv Gods. Nik uste hankak anputa inberrizki bela, hemen ez zazik abitze pelikula osue aldetik bestea mobitzen da pelikulia ondo. Gaina nahiko azkarrentzat eta horre ondien Matt Marquezen da direktorie ikusten. Eta oin korrikan ikue, zazpietan Principen daken beste pelikula bat. Hello, we are here with our immigrant visas. Passports, please. Ikusi ez duen nolan neon hankakin, baina benetan, ez da beste kursalien o beste lekutan, beste zinetan, egoten izen bezala hor hankak engantxoten umaiten, ez, hemen detizkiten sartzen. Gaina zaken, hankak, belaunen gainin, tope bat bezala azpilen sartzeko. Eta ez dizkiten sartzen hankak hor. Eta oso gazki pasat. Baina gero aparte, pelikulak 2 ordu eta 10 irautezun, eta konturatzeako, esaten nun, bueno, bale, oin falta die, ni buruen kalkulu batzuk egiten, faltako die, 30-40 minutu. Eta ez bukau da? Ez dakit, olo hartu deten, nabaritzen gu ez egunak, baina hori ikustazat. Eta oin, upon entry, la llegada ikustetik gerten naiz, eta haure 37 minutuko pelikula txiki bada. Osea, ikusteko gogo asko nituen, ez da izen espero nun super pelikula, baina bai, osea, kurioso da, estatu batu eta viajatze de pareja batek, eta bertan pasaportea ikuste jo be, eta azte gauzak behitzen, eta interrogatorio sala emate ditu be, arazo batzu daudelako. Eta hoxe, bosgarren eguna dago. Bosgarren eguna egin da, jaztak izan bat pelikula ikusitugun. 4 bidar, 5, 20 pelikula ja. Igual, bai, Zinemaldian Ekuatorean gaude. Beraz, bihar arte.